Egunez, Marinette naiz. Bizimodu normala duen neska arrunt bat. Baina bada jendeari eskutatzen diodan zerbait. Sekretu bat daukat. Elegi bat, zure garra, maitasunaren indarra. Elegi bat, beti adi, ez doen aurkako gertari, iragarri. Efimero. Egin dudan guztia zugatik izan da. Eta beharra baleko berriz egingo nuke eun bider. Ordua da, jauna. Ez dukitu nire txampona! Nirea da! Nora joan da! Adrien, ondo ez adokat nire ordez joan beharko duzu. Baina eta zure ungarren bilduma orkestera doaz. Zu elkarrizketatu nahi zaituzte, ez ni. Adrien, zure aita naiz. Eta prentxaurrekora joateko ardura ematen dizut. Bukatzen den arte inola ere ez joan bertatik. Horazazu nire lana eta zure amaren oroitzapena. Esana egingo duzu. Bai horixe, aita. Gabriel Markaren eungarren bilduma hau zure amazenari dago eskainita. Nola sentitzen zara horren aurrean? Nire aitak egiten duen guztia amarengatik izan da. Nire laser hauek are aberatsago egingo naute! Ekarri Ladybugen eta Cat Noirren miragarriak dirukoi. Zenbat balio dute zaborroiek? Ze balio ematen diozu noiz nahi kendu aldizudan botereari. Gaur egun ezin da traturik egin. Tirazuen nire zorte honaren txampona kenduko! Diruko irabazteko beregan heldu behar dugu. Pegaso erabili zure boterea. Bidaia! Ja! Ezin naiz teleportatu, kutxa beteta dago eta ez dago lekurik. Kutxa osoa kataklismatzea da onena! Badakit mezu pila bat bidali dizkiot Cat Noirri. Gero eta beratzagoa nahi! Adrien, zure aitak zurekin kontatzen du. Urrengo galdera? Utzi zure mezua miau entzundakoan, miau! Kontuna! Zuen txanda! Xakutu! Pampaya! Kale! Babeskola! Super frikia! Babeskabetu! Hyperion, saiatu kombinazio guztiak! Bigarren aukera! Hyperion, saiatu kombinazio guztiak! Bigarren aukera! Bingo! Eungarrenean! Oh, ez! Zuen iragarki berrian. Bete-betean! Beharrezkoa bada eun alditz saiatuko naiz, Ladybug. Behin irabazi eta kito! Sagasiki! Mila esker, Luka. Hau gehiagizkoa da. Maizu, Suhan? Bederatzi miragarri gaizkile bakarra menderatzeko. Cat Noirrek kataklismoa erabiltzezakeen. Beharko, Cat Noir desagertu eginda. Desagertu egin dela. Noieran ibiltzen uzten diozu hain miragarri boteretsua daramanari. Zer gertatuko da bere kabuzaritu edo itzalopteroren antzera jokatzen badu? Cat Noir? Itzalopteroren antzera? Etzara zertxo baitu runegi joan? Ba ez, eta Cat Noir benetan norden jakin behartzen nuke hobeto kontrolatzeko Ladybug. Zer, ez dugu besteak nor diren jakin behar. Itzaloptero gutako bat harrapatu ezkero arriskutsua da. Berdin zait. Konpondu arazo hau bizkorre edo bibotea ikusi orduko kenduko diot miragarria. Eta neu gautatuko dut Cat Noir berria. Ondo da. Zu Cat Noir norden jakin ezkero nahikoa da? Ba, ustez bai. Baina kontuz gero ez baduzu lortzen. Ulertu dut Cat Noir ordezkatuko duzu. Eskatu dizuna egitera zoaz?
Badut beste aukeraren bat, ezin diot zeruko zaindariari aurre egin eta ez dut gure Cat-Noir galdu nahi. Biok behar zaituzte. Ea Ladybug ondo dagoen. Cracker, pea kanpora! Amalau mezu, sutan egongo da. Azkenean! Badakit zer zoazen esatera, baina... Berdin da lortu dugu, hori da kontua, baina itzegen behar dugu. Ifeldorrearen puntan elkartuko gara. Biboteetatik tiratuko didala uste dut. Galdera bat, Ladybug. Sujani nola esango diozu Cat-Noir nor den, zuk ere ez badakizu. Zergatik ez duzu jakin behar Cat-Noir eta biok nor garen? Itzalopterok bakean usteko superheroiak ezkarrenean. Nortzareten ez badakigu, bost axola diogu. Bai, baina berez, txarren-txarrenean miragarria daraman batek Cat-Noir edo ni nor garen jakin lezake, baina biok ez. Zuetako batek itzalopterori aurre egiteko. Hori da, baina Cat-Noir eta biontzat desberdina da. Elkarren nortasunak jakingo bagenitu, biotako bat akumatu ezkero besteak salduko luke. Eta itzaloptero garaie. Tiki, tantoak jantzi. Sas, sigi, saga! Entzun plana. Zu hemen gorden nik Cat-Noirri norden galdetu, berak esan eta... Entzuten egongo naizenez, neuk ere jakingo dut. Orduan zu bigarren aukera erabiliz denboran atzera joan eta nik dena ahaztuko dut, baina zuk ez. Edo, nahi baduzu, neuk galdetuko diot horrela arrisku gutxiago, ezta? Neuk galdetzen badiot bakarrik esango du. Ederki, eta nik zeruko zaindariari esango diot Cat-Noir norden. Eta bengoz bakean utziko nau. Baina nik Cat-Noir norden jakiteak ez du arazorik sortuko? Esan dizut, nik ez dakidan bitartean dena ondo joango da. Cat-Noirri ondo irudituko litzaioke? Norden esan nahi dit aspaldi honetan. Hor dator, presta zaitez. Orain, sinkronizatu gara. Bigarren aukera! Hasi da atzerako kontaketa. Ordu bata da eta 5 minutu dauzkagu zu aldatu arte. Ordu bata eta 5erako bukatu behar dugu. Birbobinatu nik esatea. Barkatu, berandutu egin zait. Berdin da. Taldeak badu alde honori, ja ez gara bio bakarrik. Bai, aizu, eta zertarako behar nauzu, ba? Ba, zera, gaur gertatu denarekin lotuta, zaindari naizenetik pentsatzen jardun dut, eta... arrazoi duzula konturatu naiz. Nor garen esan behar diogu elkarri. Baina, elkarren berri ez jakiteak babesten gaitu? Hala uste nuen, baina agertu etzarenean enekien zu nola aurkitu aldatuta ez gaudenean ezin baikara komunikatu. Eroiak ezkarenean biotako bati zerbait gertatuzkero jakingo genuke. Indartsuago egingo gintuzke eta benderatuko genuke itzaloptero. Beraz, elkarri esango diogu behinetan? Bai. Wow, ondo. Aurrera, milady, zaindaria aurren. Ez, zu aurren. Ba, elkarrekin? Ez, zu aurren. Zera, ematen dit, lotxa. Ederki, ni... naiz. Adrien Agreste. Eta ni Audrey Bourgeois. Zu, Adrien Agreste? Bai zera, ez duzue batere antzik. Erpeak barrura. Ikusten? Bai, neu naiz, Adrien Agreste. Eta zu? Ladybug, entzun dut bere izena, birbobinatuko dut? Ez, itxaron, oraindik ez. Jakina. Ez da erraza benetan norzaren erakustea. Ez dakizu besteak zer pentsatuko duten zuri buruz. Niretzat ere zaila da. Bihotza taupaka daukat. Unean zain egon naiz aspaldian. 11 kontu asmatu ditut bizia salbatu edo beste miragarri bat eman nahi izan didazunean. Latza izan da Cat-Noir naizela eskutatu beharra. Posten naiz gehiago egin behar ez dudalako. Esaltzen nuen desilusio hartuko. Baina maskara horren azpian zarena zarela munduko pertsona zoragarriena zara. Ladybug, denbora agortzen zaigu. Aiene, jada ezin da atzera joan. Jakingo aldu zertan ari den. Ni naiz. Mari maistra bat. Hartu behar duzun denbora, itxarongo dut. Orain badakizu nor naizen eta ni non aurkitu. Bai, denbora hartuko dut. Ikusi arte. Iritzia aldatu duzu. Bai, jakin mina daukat zer gertatuko ote den ondoren. Baina norden jakitea arriskutsua dela esan duzu. Cat-Noirrek nor naizen ez dakien bitartean ondo gara. Eta hori ziurtatzera noa, maizu Sujanekin hasita.
Noarrek Ladybug maite duen ez, zu ere maite zaitu. Adrien eta zu azkenean elkartuko zarete. Ez da horren simplea, Tiki. Maite dut Adrien, baina inoiz ez dut Kannoar maite izan. Bi pertsona desberdin dira. Maite dudan Adrien faltsua ote da. Kannoar ote da benetako Adrien. Nor da Adrienen atzeko benetako Adrien? Ez dakit, galdetu aliari. Ezin dut, badaki Ladybug naizela. Ez du jakin behar Adrien Kannoar dela. Arriskutsua da. Oh. Prest dagoenean, norden esango dit. Bitartean apurka ezagutuko nau eta auskalo. Izan ere, xarmiaugarria naiz! Gaztaku zaina izatea gustatzen zait, baina honek idatxa izango duela iruditzen zait. Nork idatzi zuen katua naiz? Miau miauk? Edo gizakien hizkuntzan Natxume Sosekik. Katua naiz liburua idatzi zuen. Barkatu txistea, andereña. Barkatu, haze lotxa, alegia baldarra, haze baldarra. Ez zaitezke eskatu, alegia, edonori gertatzen zaiola. Inguruan sentitzen ditut ni, haiekin ametsa egiten dut beti. Gora dar bakarra, maite ditudan bakarra. Adrieni begiratzen diozunean abestia desberdin entzuten duzu. Abestia oso... Luka, inoiz gertatu zaizu ustez pertsona bat ondo ezagutu eta zuk imaginatzen ez zenuen alde sekretu bat edukitzea? Bai? Eta hartaz zeneukan iritzia erabat aldatzea, dena arrotza egingo balitzaizu bezala benetan ez duzulako ezagutzen. Alderantziz izan zen. Gainditu nuenean ura hobeto ezagutzen lagundu zidan eta are gehiago maitatzen. Barkatu, baina egarri naiz. Adrien, txupatxus monstruoa itzuli da, zatoz garaipen arkura. Berehala. Black, erpea kanpora! Betiko martxa, milady? Bete-betean. Erpeak barura. Tira, urren arte, milady. Itxaron. Prest nago. Tantoak erantzi. Mesedez, esan zerbait. Orain badakizu neu naizela eta nauzu gogoko. Ez era, munduan gehien maite eta miresten dudan pertsona nire lagun min bat dela jakin berri dut. Zatoz katu, enekateak askatu. Gorde zure erpeak eta etzan, zabaldu zure begiak, agata eta metal lobiak. Zu ikusteko irrikaz nago. Ni ere bai. Bihar zineman beraz. Esekitzera zoaz? Ez zuk eseki. Ondolo egin, milady. Adrien, jaiki. Bai, aita. Zatoz nirekin. Bai, aita. Hemendik. Bazenekien etxe hau zen eukala? Hau nire etxea denik ere, Plak, gorde zaitez. Ama? Egun dira joan zela. Egun bider kontatu nahi izan dizut. Nuru, duzu, metamorfosi bikoitza!
Eun bider eskuratu nahi izan ditut Ladybuggen eta Katnuaren miragarriak ama bueltan ekartzeko, eta hementxe bertan neukan soluzioa. Efimero, zure aita naiz Itzaloptero. Denbora azkartzeko eta zure ama bueltan ekartzeko boterea ematen dizut. Ladybuggen miragarria eskatzen dizut trukean, eta zurea. Ezin didazu hori eskatu. Ez. Ulertzen didazu, seme. Bai, aita. Ixo, Kwami, orain neu naiz zure nagusia. Adrian? Kaixo, Ladybug. Gaur ote da galduko duzun negura. Barkatu, baina ez dugu ze joko. Denbora aurrera doa etengabean. Alferrik zoaz lasterka. Hemendik segundo pare batera botere gabeko neska arrunt bat izango zara. Sas nire josteko kutxan dago. Marinet! Belarritako uket nireak dira. Adrian, lagundu! Bai, nire amets handiena beteko dut. Barkatu, Marinetek bidali nau. Sas! Lasain badaki. Sas, Marinetek hau bidali dit. Ni momentu honetara joatea nahi duela uste dut. Baina badaki ezin naizela joan. Zu ez, baina ni bai. Iraganean kokatutako edozein momentura joan naiteke. Baina Kwamia jaberik gabe botere bat erabiltzeak ondorio latzak dakartza. Zaindariak hori esan badizu, badu larritasunen bat. Ez ba, hori ez, berriro ez, munduaren bukara da. Zer gertatzen da? Itzalopterok Ladybuggen eta Katnuaren miragarriak lortu ditu eta gurari bat eskatu du. Zer ikusi du mundua bukatzearekin? Pentsa mundua zure kuadernoa dela. Dena urdinez idatzita dago, baina orain gorriz egotea nahi duzu. Dena berriro gorriz idatzi baino lehen urdinez dagoen guztia ezabatu behar duzu. Horixe gertatzen da gurari bat eskatzean. Unibertsoa suntxitu eta berriz eraikitzen da. Baina oskalo nola. Sas, korri! Bigarren aukera! Hasi da atzerako kontaketa. Ordu bata da eta 5 minutu dauzkagu zu aldatu arte. Ordu bata eta bosterako bukatu behar dugu. Birbobinatu nik esatean. Barkatu. Berandutu egintzen. Baina zer raio gertatzen da? Ez ba! Historia oso aldrebestu da. Zer dira, hotx hauek? Bertrand? Jill? Zer sorginkeria da hau? Denbora zoratu eginda. Ala neu zoratu naiz. Itxura txarra hartzen diotoni. Diperion entzuten didazu? Zatoz. Ladybug, entzuten didazu? Diperin, sasekin hitz egin behar dut. Sagasiki. Barkatu, ez da nire nahian egon. Zer dezo da? Enago ziur, kutun baten argazkia ikusi dut, erloju batean ordu bat. Tankera hartzen diozu. Kuamiek jaberik gabe erabiltzen badituzte botereak ondorioak izugarriak dira. Sasen boterea denboran atzera joatea da. Denbora erabat nahastu da. Askatasun! Udaletxera! Aizu, hau dena dejabu bat da. Ideia bikain bat behar dugu, milady. Kutuna! Denboraren balantza okertzeko balio ote du. Pixuen eta neurrien nazioarteko bulegoa. Mundu osoko orduak koordinatzen ditu bere sateliteekin. Paristik gertu dago. Beraz, buru gainean dugu satelitea. Konpontzen badugu, denbora darabilten gailu guztiak konponduko dira. Nola jakingo dugu ze ordu programatu satelitean? Atzerako kontaketa honi esker badakit ze ordu den benetan. Bukaerara iristean ordu bata eta 5 izango da. Hori programatuko dugu satelitean dotoretzeko ordua. Baina, zer egingo dugu agerkunde hoiekin? Utzi nire Ladybug magikoei. Boterea gora! Sinkroniza ditzagun kronometroa.
Orain atzerako kontaketa bera dugu. Boterea gora! Prest, Astrokatz? Prest, Kosmobat! Ea, zeruan gora! Ladybug miragarria! Bete-betean! Miau, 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 miau! Zer da doinu politori? Pieza klasiko bat, honela mintzatu zen katatustra. Aizu, eta zer esan nahi zenidan lehen Eiffel dorrean? Ez zer larririk ez, ahaztu zazu. Ederra izan da! Kantoak erantzi! Eta, Kat Noir norden jakin duzu? Ez, Zer? Abisatu dizut! ez dut jakin nahi. Eun bider frogatu dizut zaindari ona naizela. Kanduarrek eta biok eun bider frogatu dizugu superheroi ezin hobeak garela. Eta zuk, zenbat bider esan diguzu gaizkiari garela egia ez izan arren. Zure beldurren arabera epaitzen gaituzu ez gure ekintzen arabera. Arrazoi duzu, Ladybug. Zentzurik gabe kezkatzen naiz. Argi dago, ez da zure moduko zaindaririk jaiotzen mende bakoitzean. Nola esaten duzu, Eba? Bete-betean!